Aurkeztu zituen pleguk martxan jartzeko, esleipen prozesu hori martxan jartzeko. Ez dugu ulertzen zergatik ez duen martxan jartzen kontratazio prozedura hori. Zahartzaroko abusu eta tratu txarren kontzientzia hartzeko nazioarteko eguna dugu gaurkoa hala data aitzaki manifestazioa egin dute pentsiodunek Hego Euskal Herriko hiriburu banatan. Bestak beste egoitzetan adinekoei ematen dieten zaintza eskasak salatu dituzte esanez, egoitzetan ez daudela behar adina langile egoiliarrak artatzeko. Halako egoerak ez gertatzeko uste dute debekatuta egon beharko lukela zaintzarekin negozioa egitea. Arratsaldeon guztioi, pentsiodunek Bilbon antolatutako protestaldian izan gara, bertan salatu dute Zahartzaroko tratu txarrek hilkortasuna eta gaixotasun larriak eragiten dituztela. Era berean, gaur-gaurko zaharren tratu txarrak tabua izaten jarraitzen dutela ohartarazi dute. Pero hay unas realidades muy crueles que nos afectan sobre todo a las personas pensionistas y sobre todo a las personas pensionistas, por ejemplo, que tienen un grado de dependencia. Por ejemplo, que lo están padeciendo en sus propias casas, la inmensa mayoría, o que lo están padeciendo en residencias, ¿no? Entonces, ese es uno de los problemas. Ahí hay agresiones, o sea, hay agresiones de alguna manera indirectamente, pues porque los cuidados en casa. Horrez gain greba eguna da gaur Euskal Autonomia Erkidegoko eraikin eta lokalen garbiketa sektorean soldata arrakala deusestatzeko aldarria zartu dituzte kaleak arloko beharginek izan ere kale garbiketako sektore maskulinizatuarekiko duten soldata arrakala kentzea eskatu dute. Sektore horretan lan bera egiteagatik jasotzen diren soldatak 23% handiagoak baitira ELA sindikatuaren arabera. Salatzen duguna genero arrakala da. Genero arrakala dagoela garbikuntzan esaten dugu, garbikuntzan bi sektore principal daudelako, bata da limpieza de edificios y locales esaten dana, eta bestea da limpieza viaria. Lehenengoa oso sektore feminizatua da eta bigarrena oso sektore maskulinizatua. Zentzu honetan guk esaten duguna da ez dela kasualidadea, emakumeek betetzen dituzten sektoreetan soldatak askoz ere bajuagoak izatea eta gizonek okupatzen dituzten sektoreetan soldatak askoz ere altuagoak izatea. Lan gatazkekin jarraikilaren 11an hasi zuten 9 eguneko greba Petronorreko langileek Badamuskizko findegiaren aurrean piketea egiten ari ziren grebalariak kolpatu ditu ertzaintzak astearte honetan eta haietako bat atxilotu egin dute. Jarraian poliziaren oldarraldiaren irudiak. Bestaldetik agintari ugarik dute eztabaidagai maskararen gaineko araudia leuntzea berriki bide horretan urratsak egiteko aukera dagoela iradoki dute Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian. Maria Txibite Nafarroako lehendakariak eta Jerome Salomon Frantziako osasun zuzendariak azaldu dute litekena dela neurri hori bertan bera geratzea datorren hilabetean kanpo alderako beti ere. Ordea oraindik ez da erabakirik hartu gainera Espainiako osasun publikoaren batzordaren baitan elkartuko diren osasun ministerioak eta autonomia erkidegoek maskararen erabilera izango dute aztergai gaur arratsaldeko batzarrean. Nafarren aldean Eusko Jaurlaritzako ordezkariak zurrago mintzatu dira eta udan ere erabiltzearen aldeko agertu dira. Fernando Simón Espainiako larrialdiak kudeatzeko zentroko kidearen esanetan maskara kentzea epe motzeko kontua izan daiteke, baina ez du datarik aurreratu. Estamos esperando el momento oportuno, será pronto, pero lo cierto es que la fecha concreta ahora mismo no la podemos avanzar de ninguna manera. Era berean alerta maila jaistear da Euskal Autonomia Erkidegoan aste honetan intzidentzia 150 kasuetatik jaitsiko dela espero da eta horrek neurrien malgutzea dakar establezimendu ezberdinen aforo eta ordutegietan nabarituko lirateke, gehien labiren neurri berri posibleak ugane arbeo. Azken 24 orduetan Jaurlaritzak adierazi du gaur 152 positibo berri atzeman dituela Osakidetzak 8.006 test diagnostiko egin ostean. Beraz, kopuru hori aintzat hartuz,
Euneko tasa 1,77koa da, eta azken 14 egunotako intzientzia tasa berriz 156koa. Duela 10 hilabetetatik jaso den daturik hoberena dela adierazi du Osasun Sailburuak, eta 150 kasutik jaitsi dela ikusita, hirugarren mailatik bigarren mailara pasatu gara, eta horrek aldaketak ekarri ditzake orain arteko neurriak malgutuz. Esaterako, aurre ikusten da ostalaritzaren itxiera, gaueko orduatak arte luzatzea, mailetan 6 pertsona eseri ahalko dira, eta baliteke eseri ahal izatea, eta bestalde txokoen eta haiziaren irekiera aztertute horrekin bat. Eta aforoei dagokienez ere berrikuntzak aurre ikusten dira, horiek ere gorantz egingo dute, hala nola kanpinetan, igerilekuetan, gimnasio eta kirol ekitaldietan eta kultur ekitaldietan. Hori bai, aipatzeko berrikuspen hori ez dela automatikoa izango, baizik eta labik aurre ikusitako berrikuspenean maiatzaren 31an 20 egun barru bilduko zirela adierazi zuten, beraz, aste honetan edo datorren astean biltzekoak izango dira, eta neurri horien berri emango digute ea zer erabakitzen duten azkenean. Eta testuinguru honetan adierazi bezala koronavirusaren datuek hoberantz egin dute, eta lurraldeka Araban 20 kutsatu berri detektatu dituzte, Bizkaian 83 eta Gipuzkoan berriz 35. Eta osasun sistemei dagokienez berriz, COVID-19 gaitza jotako 30 pertsona ospitaleratu zituzten atzoko egunean, eta ziuzainketa intentsiboko unitateetan berriz 59 gaixo daude une honetan. Nafarroako egoerari begira, aste hasierarekin Izurriaren egoera beranzko joeran egonkortu da, eta horren adierazle dira astelehenean COVID-19ak jota atzemandako 36 gaixoak Iruñean da, Josu Ganuza. Maria Txibite Nafarroako presidentea eta Santos Indurain eta Naoio kontseilariak Nafarroako ospitale gunean muztu dute gaurkoan COVID biktimen omenezko lorategia. Bertan, egoera epidemiologikoaz baikor agertu dira presidentea eta osasun kontseilaria, baina zuhurtzia eskatu dute eta txertatze prozesua uste baino azkarrago doala adierazi du Santos Indurainek. Maria Txibitek bere partetik argitu nahi izan du ez duela zehaztu uztaian bai ala bai musukoa kenduko ziodetenik herritarrei, baina baikor agertu da eta aipatu du aste honetan bertan batzorde teknikoa bilduko dela estatu mailan musukoaren erabilera arautzeko. No di una fecha concreta, dije que a lo largo del mes de julio y que todo dependía, como bien ha dicho la consejera, tanto de la evolución de la situación epidemiológica como también de que sigamos avanzando como lo estamos haciendo, yo creo que de manera bastante solvente y rápida en todo lo que tiene que ver con el proceso de vacunación. Incluso en las previsiones que trabajábamos según los suministros y la organización, he de decir que efectivamente este mes estamos adelantando que tenemos inmunizada al 35,5% de la población vacunable, con una dosis al 58,2%. Calculamos que para mitad de agosto estaremos un poco en estas cifras. Gauzak horrela ondokoa da Hego Euskal Herriko egoera datuei erreparatuta 178 positibo berriz zamatu dituzte azken orduetan, 9.649 test eginda. Hala 1,1% dago intzidentzia tasa. Gauzak horrela, koronavirusaren bilakaerari dagokionez, aurreko urteko uztailetik izan diren daturik apalenak ditugu azken egunotan, pixkanaka doa beheraka kutsatuen kurban, eta Miren Basaras mikrobiologoa izan dugu goizeko magazinean Horixe Mintzagai. Argi dagoena da azken aste hauetan egoera hoberantz doala. Poliki, hori esan behar da, baina hoberantz doala, ez da. Asko kostatu zaigu, igoera horretatik, azken hilabeteetan izan dugun egoera horretatik jeisten joatea, eta egia da, hori azken asteetan ikusten da jeitziera hori, ez da. Eta hori oso positiboa da, jeitziera ikusten da positiboen mailan, ez da, eta baita ere horrek ekartzen duen intzidentzia mailan, ez da, intzidentzia metaturren mailan, eta aldi berean baita ere hospitalizazioan eta baita ere oso larri dauden pertsonen artean, eta hori nik uste dut oso positiboa dela. Hala ere, esan bezala, nik uste dut poliki goazela eta hori kontutan hartu behar dugula.
Aldiz, koronavirusaren aurkako txertaketaren baitan, fase berri bati ekin diote gaur ekainaren 15ean Ipar Euskal Herrian izan ere, 12 eta 18 urte arteko nerabei txertoa jartzen hasi dira. Oiana Teixeire kazetaria aritu da hortaz gakoak saioan. Bihartik goiti hasiko dira 12 eta 18 urte bitartekoak txertatzen. Hala ere, baldintza zojotzak jarri dituzte urtetarako, beharrezkoa izanen da alde batetik bi gurasoen ziurtagiri bat idatzizkoa baimena emateko, eta bestalde nerabeak ere ahozko baimena eman beharko dio txertaketaguneko medikuari. Txertaketaz gain igande honetan ospatzekoak diren hauteskunde departamentalei ere heldu die Teixeirek. 12 kantonamendu izanen dira, eta hor hautatuak diren bikoteka aurkezten baitira departamenduko hauteskundetara, Pirinio Atlantikoetako departamendu kontseilura joanen dira. Bi aldagai nagusi edo badira aurten, bata da abstentzioarena, pandemia baten erdian gaudelako alde batetik, eta bestaldetik bigarren aldia baita 2015an lehen aldia izan zen notr erreformaz gero egiten zirela hauteskunde horiek, behantolatu dituztelako departamenduak eta eskualdeak. Orduan hori ere izanen da azkenean 6 urte hauen bilana ere nolakoa den ikusiko dugu departamenduko bost hauetan. Bestaldetik, D-ereduak Nafarroan eutsi egin dio aurreko urteko matrikulazioen kopuruari eta ia herritarren 30%ak hautatu du euskara oinarri duen hezkuntza lerroa euren seme-alabentzako. Aurre matrikulazio epea amaituta, D-ereduak eutsi dio ikasle kopuruari. Aurreko astean amaitu da gurasoek 3 urteko aurren hezkuntza lerroa hautatzeko epea, eta familien 30%ak egin du euskarazko lerroaren aldeko hautua. Osotora, 3.295 familiek egin dute aurrak eskola publikoan matrikulatzeko eskaera, eta 2028 eskola kontzertatua ala pribatua hautatu dute. Guztietatik 1.572 D-eredua hartu dutelarik. Datu horik eskuan, 29,5% erabaki du seme-alabek euskaraz ikastea, iaz 29,8% izan zelarik. 5.323 matrikulazio bideratu ditu beraz hezkuntza sailak osotara, iaz baino 300 gutxiago. Iruñerriak matrikulazioen erdia hartu du, eta Nafarroako hiriburuan mantentzen da D-ereduaren alde egin dutenen proportzioa. Eta zer diote Iruñeako herritarrek gaiaz, kalera irten da Nafarroako lantaldea. Bai, baina gorakai egin beharko luke, ez? Hori da putada. Hori da gauz txarra, ez? Gorakai egin beharko luke, baina, bueno, mantenitzea hor egongo gara beti, ez? Hala, nik uste dut, ni gehiago espera nuen, ja. Gorakai batea, baina, bueno, zer egingo dugu, ez? Bai. Ni erabat ados, bai. Azkenean, trabak, hor jarraitzen dugu, ez? Baina, bueno, nik uste dut, bai, azkenean egingo duela gora modu batean edo bestean denon laguntzaz? Ez dute laguntzen. Albalukete 110 izanen zen. 130 beharrean izango litzake hori, 110. Eta pozik. Hori ikusten da, zer egiten duten eta beti egin dute, ez? Gauz berdina. Orduan, hori ez da harritzekoa, zer egiten duten. Bai. Zoritzarrez ohituta gaude. Ez da lehenengo aldi holakoa bizi dugula eta ziurazki ez da izango azkena, baina horregatik da ingarrantzitsua denon bultzada. Bai, hegoaldean eta alden tokitan, posible duten tokitan, jentzen dute. Hori horrela da. Eta ez da, hemen gauza jakina da, ez? Jakina, bai, lotxagarria da. Ez dakit, hemen gertatzen da. Eta kanpoan kontatzen duzu eta ezin izteko modukoa da, ez? Izugarria. Ez dago beste izenik, beste hitzik. Gaiztaldatuta eta Euskal Autonomia Erkidegora bueltan, The Food Global Ecosystem proiektu publiko-pribatua aurkeztu berri du Jaurlaritzak 60 enpresa inguruk osatzen dutena. Proiektuaren bidez, berrikuntza proiektuak, talentu ekintzailea eta startupak erakarri nahi ditu lakuak nekazaritzako eta elikagaien esparruko alderdi teknologikoetan.
Elikaduraren sektoreko 60 enpresa inguru eta erakundeetako ordezkariak egon dira The Food Global Ecosystem ekimena aurkezteko Eusko Jaurlaritzak antolatutako ekitaldian. Balio proposamen publiko-pribatua da ekimena eta bere asma da elikaduraren munduan posizionatzea eaetik eta bokazio internazionalarekin. Arantxa Tapia ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumeneko sailburuak adierazi du The Food Global Ecosystem proiektua baliagarri izango dela enpresak berrikuntza proiektuak, talentu ekintzaia eta startupak erakartzeko. Baita proiektuak eskalatzeko ere gero eta handiagoa den nekazaritzako elikagaien eremuan, beren alderdi teknologikoetan. Martxan jartzen den ekimenak 3 atal izango ditugu. Alde batetikan agriteken lan egingo dugu, hau da nekazaritza inguruan gertatzen den bilakaera sustatuko dugu, beste alde batetikan foodtech inguruan, hau da elikagaietan, behaietan jarriko dugu teknologia, eta azkenean noski gastronomitek esan diogunari. Hau da, elikagai horiek nola eraman sukaldea eta zer egin sukaldaritza munduan. Epe ertainera helburua da Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa berrikuntza teknologikoan eta elikaduraren alorreko ezagutzan munduko erreferente nagusietako bat izatea. Halaxe azpimarratu du Tapia sailburuak. Abeltzainek berriz pentsuaren prezioa sektorea itotzen ari dela salatu dute. Adierazi legez abeltzainek ezin dute jasan animalien elikaduraren eta bereziki pentsuaren kostuaren igoera neurri gabean. Ene eta enba sindikatuek salaketa zehatz bat egin dute. Mundu mailako merkatuera bat espekulatiboan zerealen balioa izugarri handitu dela eta ondorioz prezioak abeltzainak itotzen ari dira gehiegizkoak direlako eta soluzio bat eskatu dute lehenbailen. Ostera Bizkaian sartzen diren 3,5 tonatik gorako kamioi guztiek errepideak erabiltzagatik ordain dezatela nahi du Bizkaiko Aldundiak. Horretarako 2022ko udazkenean ordainpeko sistema ezarriko du egun doainekoak diren hainbat errepidetan. Neurri horren atzean bi helburu nagusi daude. Batetik trafikoa ahalmen handiko errepideetara bideratzea, ordainpeko autobietara alegia, eta bestetik kutsatzen duenak ordain dezala. Ostera Arabako Errioxako ardo ekoizleen artean kezka areagotu da azken orduetan astelehen arratsalde honetan izandako euriteak berriz ere kalte egin die inguruko mahasti batzuei. Duela 2 aste gertatu zen bezala eta galera handien beldurra berriz zabaldu da eskualdean. Eguraldi kaskarra igarota bueltatu artean berriz irten da eguzkia eta Gipuzkoan ondartzen denboraldi berria aurkeztu berri du Foru Aldundiak Mutrikun. Aforoa bideometria bidez kontrolatzeko sistemaren hobekuntzarekin ondartzak modu seguruan erabili ahal izango dira. Gainera Jose Ignacio Asensio ingurumen diputatuak iragarri duenez, nik ondartzak aplikazioaren hobekuntzarekin Gipuzkoako areatzak erantzunkizunez erabiltzeko behar diren baliabide guztiak eskura izango dituzte herritarrek aisia eta osasuna bateragarri eginez. Eta nazioarteko gaiei helduta natok Txina erronka nagusien zerrendan jarri du, Errusiarekin batera atzo izan zuten bilera Oihan Larrañaga. Batasun irudia eman izan dute NATOko kideek Bruselan egindako goi-bileran Errusiaren eta Txinaren mehatxu berri gisa definitu dituztenen aurrean. Are gehiago, erregimen autoritario gisa definitu dituzte Mosku eta Pekinekoak. Errusiari dagokionean Jens Stoltenberg, NATOko idazkari nagusiak, adierazi du gerra hotz azkeroztik, orain arteko harremanik okerrenak dituztela uneotan bi aldeek. Our relationship with Russia is at its lowest point since the end of the Cold War. This is due to Russia's aggressive actions. Eta Moskurekin gatazkak dituzten lurraldeekiko konpromisoa adierazi du Ukraina edo Georgia adibide gisa jarrita. Hala, mendebaldeko potentzien aliantzatik diotenez harremanak ez dira normaltasunera itzuliko Errusiak nazioarteko zuzenbidea errespetatzen ez duen bitartean. Aldi berean, Errusia eta Txinaren arteko elkarlan militarrak kezkagarritzat jo du Stoltenbergek. Horrez gain, Txinaren politika koertzitiboak eta Pekinek gordeta duen arma nuklear kopurua areagotu izana ere kezkagarritzat jo ditu aliantzako buruak.
Joe Biden, Estatu Batuetako presidenteak jarrera irmoa erakutsi nahi izan du, asteazken honetan Vladimir Putin, Errusiako presidentearekin, egitekoa duen bileraren atarian. NATOren goi bileraren ondoren egindako adierazpenetan, Bidenek adierazi du bilera horretan marra gorriak non dauden azalduko diola Putini. Eta Errusiak bere ekinbidekin jarraitzen badu erantzun egingo dutela. Then we will respond. We will respond in kind. Joan den maiatzaren 23an atxilotu zuten Bielorrusiako agintariek Roman Protasevich kazetaria. Operazioak nazioarteko kritikak eragin zituen ez kazetari bat atxilotzagatik. Ura atzeman alizateko Greziatik Lituaniarako bidea egiten ari zen Ryanair konpainiako hegazkina desbideratu zutelako, bomba abisu bat zegoela esanez. Airekoa lurreratu bezain pronto ordea, Protasevich eta bere bikotekide Sofia Sapega atxilotu zituzten segurtasun indarrek. Geroztik, KGB-ren espetxe banatan daude biak. Atzo iluntzean esustean, prentsaurrekoan agertu zen Protasevich bera ondo zegoela eta leporatzen zizkioten delituak onartzen zituela esanez. Agerraldia Bielorrusiako agintariek antolatu zuten eta deialdian soilik aurreratu zuten hegaldiarekin lotutako informazioa ematea zela asmoa. Prentsaurreko astear zela ordea 26 urteko kazetariaren izena zuen txartela jarri zuten antolatzaileek mahai gainean. Ordurako kazetari ugari zegoen bertan bilduta, tartean nazioartekoak horietako asko karetoa uztea erabaki zuten agerraldia engainu bat zela iritzita, berdin egin zuten mendebaldeko diplomazialari ugarik ere. Eta nazioartetik kulturara Rekalde aretoaren ibilbidearen balantzea egiteko agerraldia egin baitu Bizkaiko Foru Aldundiak. Bilboko aretoak 30 urte beteko ditu azaroan eta Lorea Bilbao Bizkaiko kultura diputatuak balantze positiboa egin du. Azaroan urtemuga ospatzeko ekitaldia egingo dutela aurreratu dute ere. 30 urte beteko ditu aurten Bilboko Errekalde aretoak. Astelenean egindako ekitaldian egin du Bizkaiko Foru Aldundiak 3 hamarkadotako balantzea. Halaber, azaroan urte hurrena ospatzeko ekitaldia antolatuko dutela aurreratu dute arduradunek. Lorea Bilbao kultura diputatuak aretoaren ibilbidearen balantze positiboa egin du. Espazioa arte plastikoen eta ikusizko arteen arloan erreferente ukaezina bihurtu dela ziurtatuz. Urteotan, 150 erakusketa baino gehiago egin dira espazio nagusian, eta 2000 artista inguruk erakutsi dituzte beren lanak Bilboko gunean. Hainbat artista belaunaldiren arteko alkarrizketa solasaldiez, harremanez hitz egiten dugu Rekalde aretoaz hitz egiten dugunean. Tokiko eta nazioarteko erakusketez ere hitz egiten dugu Rekalde aretoaz hitz egiten dugunean. Azten ari diren sortzaileak bide lagun izan dabez, baita ere, Rekalde aretoa bera, baina baita ere konsagratutako pertsonak. Etorkizunera begira ere jarri da aretoa. Asmo handiko proiektua garatzeko nahia agertu baitute espazioaren arduradunek. Hain zuzen, gaur arte Errekaldeztuk markalean kokatutako aretoa, Iparragirre kalera ere zabaltzeko proiektua aurkeztu dute ekitaldian. Guggenheim Bilbao museoarekin, Bilboko Arte Ederren museoarekin eta Azkuna zentroarekin lotuko duen ardatz bat eratzeko Bilbon. Ostera gaurko egunez jaio zen Mikel Laboa 97 urte direla ondotik bere ibilbidearen errepasoa minutu batean.
Gaztibeltza ekoiztetxarekin batera Lander Garrok zuzendutako Tipularen sehaska kanta film dokumentala ekoitzi du Sare Herritarrak mugimendua espetxa eta eritasunaren gordina nola bizitzen den azaldu asmo duena. Lana kaleratu ahal izateko crowdfunding kanpaina abiatu dute eta hemen duzuen amaitu baino lehen lanaren tiserra. Besterik ez gure aldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Nahi duzuen aldiro, guztiak eta gehiago 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Urazpian zaudenean, egon daitekune bat non arnasa faltatzen zaizu ez, eta oxigena faltatzen zaizu. Baina badakizu hor goian, gora iritsita, oxigeno hori berriro berreskuratuko duzula eta momentu horretan sortu zaizun angustia hori bukatu egingo da. Kartzelan, urazpian zaude eta badakizu hor goian oxigeno okuko duzula. Baina kartzelak ez dizu lagunduko horra gora iristen. Ez dago laguntzarik. Ordan, hori preso gaixoak badaki. Ordan, beldura areagotu egiten du. Eguna joan eta eguna etorri, preso horrek ikusten du bizitza badoakiola, ze eman diote pronostikoa, baina espetxean jarraitzen du. Eta, bueno, azkenean konturatzen zara, fraude bat dela, ez? Oso ariketa matematiko simple bat bilakatzen da, ez? Eta da, bueno, kondena denbora bat dauka eta zenbat bizitza denbora geratzen zaio. Eta hor kenketa antzeko bat egin nahi da. Duintasunarekin talka egiten du eta medikuen etikarekin ere bai. Eta ezintasuna batez ere bere aurpegian ikustea ezin dut gehiago atera hemendik. Ez gara jabetzen zen oraino arte izan daiteken jasanezina preso gaixo dagoen batentzat datozen 5 minutuak. 5 minutuak, ez nago hitz egiten urteetaz. 5 minutuak. Gartzelak nola sendatuko zaitu, berak gaixotzen baldin bazaitu, ez? Espetxean asistentzia utopia da. Azkenan bizitzak entzai zute. Anaia june egin da eta... Anaiakin batera gure bizitzako parte bat jun da. Gigandean ezin dut. Imagigatzen? Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin. Gigarik gabe etzarela geratuko jakitearen lasaitasuna. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. 500 megako internet wifi mexekin. Telebista eta Netflix, hilean €29 bakarrik ordainduta. Garagarria da.